Gaurko elkarretaratzea plataformak dituen helburuak berriro aldarrikatzera datoz, ez? Nolabait iaz hasi ginuen borroka honetan soldatetaz hitz egiten genuen eta ratioen jaitsieraren beharraz eta bueno, nolabait soldata humilaziotik atera garen arren, ez? Ez dago inon jasoa nola eguneratu behar diren soldata taula horiek, ez dago inon jasoa antzinokotasuna, ez dela kobratzen Nafarroako erdian baino gehiago. Eta bueno, ikusten dugu hor konpromiso politikoa behar dela soldaten asunto hau gauzatu ahal izateko, ez, edo duintzeko. Eta aldi berean ratioen jaitsiera, ez, badago akordio politiko bat gobernua eta EH Bildu Nafarroaren artean jasotzen duena Europako ratioetarantz aurrera pausuak eman behar direla, baina ez dago inolako egutegiratzerik gai honekin, ez? Hortaz, bestetan bezala hau 5. akordioa da, aurreko 4 ere hau jasotzen zen eta ikusten ari gara baliteke bertan bera gelditzea hori, ez, edo indargabetuta gelditzea aldarrikapen hau, ez. Orduan, ezinbestean iruditzen zaigu garrantzitsua dela berriro kalean egotea eta are gehiago hauteskundeak gertu daudenean, haien programetan sar dezaten ratioaren jaitsieraren elementu hau, ez, edo guretzako gakoa den puntu hau, ez, aldarrikapen hau. No hay educación con esta masificación. No hay sin más inversión, no hay educación sin más inversión. Chao, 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 lankide hori, zurekin noa. Greba beti dugu mai gainean eta are gehiago ikusita aurreko ikasturtean 60 eguneko greba egin eta gero gauzak lortu direla demostratu dugunean, ez? Indarra badago, aldarrikatzeko gogoa oraindik ere eta bueno, guretzako greba tresna erabilgarri bat izan da eta horrela izaten jarraitzeko intentzioa dugu.